Eta barrikin jungo gea, eta gitarra eta guzti etorri zea honea. Ze, musika ari ere bazea, irakasle, idazle. Bueno, moldatzen, egiten dut, etxean orain pandemian artean ikasi dut pixka bat, eta nire kabuz beti bezala nire kabuz dena. Baina ez dizu sinisten, guain dela urte bat arte ez zenun gitarra hartu sekula. Ez, oso gutxi. Oso Benetan, gutxitan. eh? Ba, laguntzeko bakarrik, eh? Nik ez dut gauza txulo egiteko, ez. Hola ez, Ez. Kanta, gu oso kantazale gea, Ados. Hemen bezala, eta duela urte batzuk, egon nintzen monologo bat, bakarrik bat egiten, ba, iparraldean, Bayon kanta, oso ezaguna da, ezaguna da hemen Euskal Herrian. Eta bakarrizketa egiteko prest, eta gero entzun dut abesti bat kanpoan, eta ozta ezagun egiten zait, ezta? Eta zen gure abesti agian, a ber, esangurutsuetarikoa bat. Esangurutsuetarikoa bat. Joseba? Bai. One of the best known Irish songs. Zer erreza da. Ze zailago egin zaizu hitz hori ikastia edo gitarra jotzen ikastia? Bi gauzak ez dira bat ezinak, baina bai, ondo zoaz, ezta? Ados. Bueno, eta esan dezuna bakarrizketan barkatu. Barren librean ikusi zaitugu, orain dela ez asko, ezta? Oso ondo. Eta hortaz aparte nun ikusi ahal dira zure ikuskizunak eta nun izan dituzu? Esan duzu iparralden, ikusi zaitugu bertan, nun gehiago? Beno, ba, Euskal Herrian zehar, ezta? Eta bizkaitarra lagun asko ditut, aupa erreala, baina bizkaitarra asko, ondo aiaiz, noski, ondo aiaiz. baina zer gura dozu, ba, ez da lan zatoz. Bizkaitarra lagun asko daukat, eta zorionez, eta bezero asko izan ditut pandemiak baino lehen, eta Euskal Herria zehar ibili izan naiz, eta benetako plazer eta ohore handia da niretzat, edozein tokira joan, agian kulturetxera bat, edo gaztetxera bat, edo taberna batera, edo euskaltegi batera, zeren eta mutil eredugarria naizela ematen du. Ona. Eta Joan dela gutxi onda hemen egia esan Iñaki Palacios bai, eta esate du beak Irlandan gustatzen zaiola area musika jotzea, ba, taberna txiki guztitan, Horixe. leku guztitan, bazter guztitan, ba, musikariak Bai. entzuten diala. Hor dago, Joska, eta zuri gustatzen zaizu ere bai, bakarrizketak bai. holako lekutan itia. Gehien faltatzen zaidana, ja, Irlanda, hau da, musika live, musika tabernakoa, Bai. eta, bueno, hemen jotzen zea nonbaitera, eta joder, Telecinco, me cago en Dios. En vez de zuzeneko musika, Bai, ezta? eta hau da, bai. Bai, eta bueno, ba, pues, Baionan egon nintzen, eta kantu hau entzun nuen, The Fields of Athenry, eta gero YouTube jarri naiz, eta ikusi dut Mitxel Etxegarai, bertsio bat egin zuen, Bai. eta hemengo, duela gutxi Igeldo bat, Igeldon hemen Donostian saio bat egin nuen, eta bazegon koru bat ere bai, eta esan diat, oie bari, Athenryko zelaiak egin edo ikasi, eta bueno, ba, ikasi egin dut. Eta orain nahaste bat egingo dut hemen, gure nola harremana oso estua, edukitzen dugunez gero, ba, egin dut pixkat ingelesez eta pixkat euskaraz. Bikain, gu Ez dakit, nola irrikitan, zuri entzuteko zuna ez una bota. Ez dakit, Irish Stew gizato oso ondo aterako da, baina nire kantu hori nik auskalo, baina saiatuko gea, Joseba. Danan artean egun bikaina izango da, danan Oso artean. ondo, mila esker, The Fields of Athenry, Athenryko zelaiak. It's going. In my lonely prison wall, I heard a young bird calling. Michael, they have taken you away, for you stole Trevelyan's corn, so the young might see the morn. Now a prison ship lies waiting in the quay. Low lie in the fields of Athenry, where once we watched the small free birds fly. Low lie and the free birds fly. Our love was on the wing. We had dreams and songs to sing, but so lonely round the fields of Athenry. Kartzela leihotik neska bat entzun dut nik oihuka. Mikel aizatu dute herritik, artoa ebazterik, doluan sartu barnetik, hurbilean hor daukazu gartzela. All together now, please. Ooh. Zelaiak. Bueno, ba, hori, gustatzen zaizue? Oso naiz, oso Mila esker. naiz. Triste bizi naiz eta hilko baniz hobe. Ba, bueno, eskerrik asko. Ez da ezer asko, eskerrik asko, Iri.